neska mutilak, zelan zaudete? Kirola egiteko gogoekin? Venga ba, beitu. Ni Irma Bilbao naiz, pilates irakaslea naiz, eta gaurko saioa izango da pilates saio bat, klase bat. Ez duzue behar materialarik, egingo dugu gure gorputzarekin eta koltsoneta batekin, ahal baduzue koltsoneta bat hartu etxetik, ederto bestela, bilatu leku bigun bat, alfombra bat edo, eta hori bai, ahal baduzue bilatu konpainia ona, aita, ama edo nebarrebak animatzen badira, ba ederto. Hasiko gara arnasketa lantzen, pilates disiplinan oso importantea da arnasketa ondo egitea, horretarako azalduko dizuet nola egin behar duzuen. Beitu, arnasa hartzeko beti hartzen da sudurretik. Ez da ikusten, baina hemen azpian daukat sudurra, Sudurretik hartzen dugu arnasa, beti. Eta arnasa hartzen dugunean, nabaritu behar dugu gure enborra, gure gorputza, nola zabaltzen den pizkatxo bat. Hemen ditugun hemengo ezurrak, saietzak dira, eta hauek nabarituko duzue nola handitzen direla, bale? Gero, arnasa botatzeko, bota behar duzue ahotik, gogor. Arnasa hartzen dugun bitartean, sartu behar dugu gure zilborra, barrurantz oso gogor, eta aktibatzen dugu abdominala, bale? Hori oso importantea da. Pelvis, hemengo partea, geldi egoteko eta finkoa egoteko, bale? Bueno, ba, hau esan da, hasiko gara arnasketa lantzen, pizka bat erlasatzeko, hori bai, oso importantea da lasai egotea, erlasatu muskulo guztia, gorputz guztia, bale? Eta saiatu beti, sorbaldak behan eduki. Inoiz ez eraman sorbaldak gorantza, belarrietara, bale? Ez egin hau. Horrela ez, egongo gara, horrela, lasai, eta gure sorbaldak beti behan eta erlasatuta. Hau esan da, hasiko gara pizka bat lantzen gure arnasketa zuek ikusteko nolakoa den, bale? Gorputzeko posizioa beti izango da, gure posizio neutroa, izango da, hankak irekiko ditugu aldaken zabalerean, bale? Pizka bat horrela, ni nagoen modu aldaken zabalerarekin, bale? Oinak ondo itxatzita lurrean beti, eta gure behatzak aurrerantz begiratzen, bale? Beti aurrerantz, ez dugu jarriko horrela oina, ez, beti aurrerantz, bale? Gure aldaka hemen dago aldaka, bale? Badaude hemen bi ezurrak, hauek egon behar dira marra berean, eta pizka bat aurrerantz, pizkatxo bat, bale? Ondo egoteko. Hau izango da gure pelbiseko estabilizazioa. Bale, besoak egongo dira erlasatuta, alboetan, eta sorbaldak lehen esan dudana. Bale, oso erlasatuta baita. Hasiko gara arnasa hartzen, sudurretik gogoratu. Eta margotuko ditugu borobil bat, zeruan hartu arnasa, eta bota, aktibatu zuen zilborra, eta jeitzi besoak. Hartuko dugu arnasa berriro. Sorbaldak lasai, behan, eta bota arnasa. Pizka bat gehiago, margotu borobil handi bat, utzi sorbaldak behan, eta arnasa botatzen dugunean, sartuko dugu zilborra gogor, eta pizka bat gehiago. Sentitu zuen gorputza, nola betetzen da gure gorputza, gure enborra, bota. Hartu arnasa, eta bota. Pentsatu pusika bat dela, eta arnasa hartzen dugunean, betetzen dugu pusika, handia, eta botatzen dugunean arnasa ustu egiten da. Pizkatxo bat gehiago, hartu arnasa pusika handi bat egingo dugu, sorbaldak erlasatuta, bota eta ustu egiten dugu, eta azken hartu arnasa, bota ahotik, zilborra gogor, eta jeitzi eta utzi besoak erlasatuta. Bale, hurrengorako jarriko gara posizio honetan, eta irekiko ditugu hankak lehen bezala, lehen esan dizudan bezala, bale? Hankak pizka bat irekita, bananduta haien artean, belaunak oso importantea pizkatxo bat makurtuta, eta gorputza oso lasai, bale? Erlasatuta, besoak alboetara, eta gure bizkarra eta burua gorantza joango dira. Imaginatu, ari bat daukagula buruko goiko partean, eta eramango gaitu zerurantz, bale? Hori mantenduko gaitu gure gorputza eta gure bizkarra pizka bat tente gorantza.
Bale, hori gogoratzen, egingo dugu, hartuko dugu arnasa, eta jeitziko gara poliki-poliki gure bizkarra borobiltzen pizka bat berantza. Joango gara, askatzen tentsio horiek eta erlasatzen pizka bat. Venga, ia nola sentitzen duzuen zuen arnasketa, gogoratu hartu arnasa sudurretik, bota ahotik. Bale, posizio honetan hasiko gara eta hartuko dugu arnasa borobil bat egiten lehen egin dugun modun, hartu arnasa, sorbaldak behan, eta botatzen dugun bitartean arnasa jeitziko gara poliki-poliki beherantza gure bizkarra borobiltzen. Hemen utziko ditugu gure belaunak makurtuta, hartu arnasa eta bota eta gora poliki-poliki joango gara jartzen gure bizkarra zuzen gorantza. Erlasatu sorbaldak eta konektatu eskapulak atzean, Hartuko dugu arnasa, bete pusika hori gogoratu, handia eta bota. Eraman zuen kokotza bularrera, borobiltzen pizka bat gure burua eta gure bizkarra. Hartu arnasa, erlasatu besoak hemen, eta gora, bota arnasa, askatu, eta igo poliki-poliki artikulatzen gure bizkarre zur guztiak. Hartu arnasa berriro, eta bota. Egingo dugu head knot, deitzen da, kokotza bularrera eramaten dugunean. Jeitzi, geratu hemen, hartu arnasa berriro, eta bota, eta igo poliki-poliki. Bagoa sentitzen nola arlasatzen da gure gorputza, eta berriro hartu arnasa egin borobil handi bat, jeitzi, bota arnaz guztia, zilborra barrurantz gogoratu, eta geratuko gara hemen. Hemen, erlasatuta, sentituko ditugu gure sorbaldak askatuta, eta hasiko gara zeruan margosten borobil batzuk, bale? Barrutik kanporantz. Gogoratu oinak, ondo itzatzita lurrean, eta gure bizkarra borobilduta, gure belaunak pizka bat makurtuta, eta askatu zuen sorbaldak. Sentitu nola erlasatzen den gorputza, eta orain norabidea aldatuko dugu. Beste aldera, benga, marrastuko ditugu borobil gero eta handiagoak, bale? Zeruan, margosten ari gara, imaginatu gero eta handiagoak direla, basoazte arnasa hartzen eta botatzen lasai-lasai eta hemen. Utziko ditugu besoak eskegitzen, burua baita erlasatuta, hartu arnasa, bete pusika gogoratu eta askatu arnaz hori poliki-poliki, bagoa zilborra sartzen, artikulatzen bizkarra, sorbaldak behan utzita, eta hemen geratuko gara lasai-lasai. Orain, luzatuko dugu bizkarra lehen bezala, eta gero pizka bat zailagoa egingo dugu, pizka bat gogorragoa, bale? Landuko ditugu gure abdominalak pizka bat eta gure besoak, ibiliko gara eskuekin lurretik, koltsonetatik, eta geratuko gara plantza posizioan, bale? Orain ikusiko duzue. Venga, ia aguantatzen bagaren. Venga, lehenengo posizioan, oinak ondo itzatzita lurrean, gogoratu, eta hartuko dugu arnasa. Gogoratu borobil handi bat, margotu zeruan, hartu arnasa, eta bota eta bizkarra borobildu poliki-poliki egiten dugu head knot eta jeizten gara. Hemen bagoaz aurrerantz, ibiltzen eskuekin lurretik, hartu arnasa. Bale, hemen geratuko gara arnasa botatzen, eta sartu zilborra, gogor, geratu hor. Hartu arnasa, eta bota, gogor zilborra barrurantz, eta orain, bagoaz ibiltzen atzerantz, eskuekin lurretik, arnasa hartzen dugun einean, eta orain, botako dugu arnasa eta igoko gara suabe-suabe gure bizkarra artikulatzen. Konektatu eskapula horiek eta jarraitzen dugu. Hartu arnasa, sorbaldako sorlasatuta, jeitzi eta bota arnasa guztia borobildu bizkarra gogoratu, hau badakizu. Bagoaz ibiltzen, aurrerantz, hartu arnasa. Eta plantza poziziora heltzen garenean, bota arnasa, barrura zilborra, hartu arnasa berriro, mantendu pizka bat, eta bota. Bale, bagoaz atzerantz, hartu arnasa eta ibili atzerantz, karramarro modu, eta orain,
botako dugu arnasa, igo poliki-poliki, eta bagoaz bizkarra zuzen jartzen. Konektatu eskapulak eta jeitsi sorbaldak. Segi pizka bat gehiago, hartuko dugu arnasa, sorbaldak behan, eta bota poliki-poliki. Kokotza, bularrera jeitziko dugu, makurtu pizkatxo bat, belaunak baita. Ibili aurrerantz, arnasa hartzen duzun bitartean, geratzen zara hemen, beitu nire eskuak daude, sorbalden azpian, gogoratu. Geratu hemen bota arnasa, hartu, bete zaietzak aizearekin, arnasarekin, bota, eta atzerantz, bagoaz, gure zaietzak betetzen arnasarekin, eta orain usten poliki-poliki igotzen garen bitartean. Suabe, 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 eta pizka bat gehiago, ia nabaritzen badala naia, hartu arnasa, eta bota headnot, jeitzi sartu silborra, gogoratu, borobildu bizkarra, eta hartu arnasa, aurrerantz goaz, venga, gero eta hobeto egiten ari zara, ezta? Sartu silborra eta bota arnaz guztia, ustu, venga, zure kutza, zure zaietzak, hartu arnasa, bota, mantendu hemen, eta atzerantz, azten da nabaritzen lana, abdominaletan, bale, bota, igo suabe, suabe, artikulatu zure bizkarrezur guztiak, konektatu eskapulak eta azkena. Hartuko dugu arnasa, borobil handi bat egiten, jeitzi, bota arnasa, ibili aurrerantz, hartu arnasa berriro, eta bota hemen, gogor silborra barrurantz, mantendu burua erori barik, ez da egongo hemen zuzen, bizkarrarekin zuzenduta. Bale, atzerantz, hartu arnasa, eta igotzeko botako dugun arnaz guztia, poliki-poliki, besoak oso erlasatuta, konektatu eskapulak, eta gaude. Zelan zabazte, orain mugituko ditugu pizka bat sorbaldak, besoak, eta landuko dugu eskapulak dira hemen atzean dauden ezurrak, bizkarra ondoan, eskapulen konexioa landuko dugu. Geratu behar dira bizkarra ondoan. Saiatu behar dugu pizka bat konektatzen. Hauek geratu behar dira bizkarrarekin, bizkarra geratzen da erdian eta eskapulak alboetan. Venga, saiatuko gara. Posizio neutroan, lehen erabili duguna, badakizuan nolakoa den, behatzak aurrerantz jarrita, belaunak pizka bat makurtuta, eta pelbiz pizka bat retroversio txiki bat aurrerantz eginda, bale? Posizio honetan, hartzen dugu arnasa, igo besoak, gutxiko ditugu sorbaldak oso erlasatuta, eta hartu arnasa, ireki, hartasi bat egingo dugu, besoekin, hartu arnasa, eta bota, silborra gogore, hartu arnasa, bete zaietzak arnasarekin bota, hartu, bota, beti sorbaldak belarrietatik urrun, bota, hartu arnasa, eta bota, eta beste 5 gehiago egingo ditugu, bukatu arte. Orain, oreka landuko dugu, oreka propriozepzioa oso importantea da, edozein gauzarako eta kirolean oso importantea landuko dugu. Saiatuko gara mantentzen oin batekin lurrean eta bestea goian. Eta gogoratu, hemen bai gogoratu, lehen esan dudana ari hori, zera invisible eta badoa gorantza zerurantz, hori mantenduko gaitu zuzen, zutik erori barik alboetara, bale? Venga, pues hartu, ari hori, eraman gorantza, itxatxi ororma, zabaian, goian, eta venga, bagoaz, hartuko dugu arnasa eta igo, beitu. Belauna tolestuta eta oina punta posizioan, besoak aurrerantz eta sorbaldak guztiz erlasatuta. Hemen hartu arnasa, bota eta luzatu hanka, flex orpoa aurrerantz eramango dugu. Hartu arnasa, tolestu belauna eta bota arnasa. Mantendu gorputza aurrerantz, hartu arnasa, punta, eta flex saiatu hanka goian mantentzen. Eta horrela egingo ditugu 5 aldiz gehiago.
Orain eseriko gara koltzonetan edo alfombran, eta jarriko ditugu hankak luzatuta eta guztiz itxatzita haien artean, baita? Belaunak eta oinak egongo dira itxatzita, bale? Gogoratu, zein posizioa den hau, flex, ezta? Bale, oinak flex posizioan eta gorputza gure bizkarra tente gorantza, Bale, posizio honetan. Asko kostatzen bazaigu horrela gotea eta mina badaukagu hemen, flexores de cadera y extensores, jar dezakegu gauzatxo bat azpian, burko txiki bat, esertzeko eta jartzeko ipurdia pizka bat gorago, horrela erosoagoa egongo gara, bale? Baina alba duzue horrela, ederto. Bale, igoko ditugu besoak, gurutze bat egiten, eta gure sorbaldak beti erlasatuta, gogoratu. Hemen hartuko dugu arnasa, eta arnasa botatzen dugunean 3 denboretan, joango gara eskuinerantz, 2, 3, oso ondo. Erdira, hartu arnasa, bete zaietzak arnasarekin eta bota, oso ondo. Erdira, mantendu oinak aurrerantz, hartu arnasa eta bota. Begiratu atzeko eskua, Bueltatzen gara erdira eta bota, eta horrela 5 gehiago egingo ditugu. Orain, hankak irekiko ditugu pizkatxo bat, koltsoneta zabaleran edo aldaken zabalera baino pizka bat gehiago, bale? Oinak flex posizioan berriro eta bizkarra zuzen gorantza. Bale, altzatuko ditugu besoak aurrerantz, sorbaldako erlasatuta eta burua gorantza ariarekin. Hemen hartuko dugu arnasa eta botako dugunean eramango dugu kokotza bularrera, bale? Hartu arnasa eta bota. Egingo dugu head knot, eramango ditugu besoak aurrerantz eta gure bizkarra atzerantz. Kontrako indarrak izango dira, mantendu hemen. Hartu arnasa eta bota. Arnasa eta igo poliki, lehenengo poziziora. Konektatu eskapulak, hartu arnasa eta bota. Gogoratu borobildu zuen bizkarra eta eraman besoak aurrerantz, sorbalden distantziarekin mantenduta eta bizkarra atzerantz. Oinak flex posizioan eta hartu arnasa hemen, bota eta igo poliki bizkarrezur guztiak luzatzen eta beste bat hartuko dugu arnasa, bota, egin head knot, eraman besoak aurrerantz eta hemen oso importantea da zilborra sartzea barrurantz, bale? Gure bularrezurra baita barrurantz, atzerantz eta besoak aurrerantz. Hartu arnasa, bota eta igo eta egingo ditugu 5 gehiago. Orain, tolestuko ditugu belaunak eta oinak itxatziko ditugu lurrea, bale? Mantenduko dugu distantzia, aldaken distantzia eta besoak igoko ditugu. Zuzen aurrerantz eta sorbaldak beti esaten dudan modun erlasatuta. Bizkarra gorantza, hemen hartuko dugu arnasa, bete pusika gogoratu eta botako dugunean arnasa joango gara. Pelbis baskulatzen pizka bat sartuko dugu zilborra eta jeitsiko gara gure bizkarra borobiltzen atzerantz. Gure kokotza jeitsiko da bularrera pizka bat, hartu arnasa hemen mantendu postura, bota arnasa eta igo poliki, lumbarretatik goiko partera arte, burura arte. Bale, hemen hartuko dugu arnasa eta bota atzeran sartu tripita, gogoratu, borobildu bizkarra eta begiratu pizka bat zuen belaunak. Geratu hemen, hartu arnasa eta bota suabe, bagoaz igotzen, beste bat, behitu nire bizkarra, nola doan gorantza, hartu arnasa eta bota, sartu zilborra, itxatzi ondo oinak, mantendu hemen, hartu arnasa, gogortu zuen abdominalak, bota eta igo. Beste 5 gehiago egingo ditugu. Bueno, orain mantenduko ditugu
hankak tolestuta, belaunak tolestuta, baina itxatziko ditugu belaunak eta oinak egongo dira, imaginatu soka bat daukagula eta egongo dira hor itxatzita haien artean, bale? Gure eskuak jarriko ditugu belaunen azpiko partean, bakoitza, esku bakoitza, belauna bakoitzarekin, eta joango gara atzerantz, eseriko gara aurreko partean, behar dugu leku atzerantz, bale? Eta joango gara atzerantz, pilota baten modun kulunkatzen, saiatuko gara lehen egin dugun ariketa, ikasi dugu bizkarra borobiltzen, hori eginda bagoaz kulunkatzen atzerantz eta aurrerantz, bale? Atzerantz joaten garenean hartuko dugu arnasa eta aurrerantz etorriko garenean botako dugu arnaz guztia. Venga, hemendik hasita hartuko dugu arnasa, bota eta borobilduko dugu pizka bat gure bizkarra. Bale, hemendik hartu arnasa, bagoaz atzerantz eta bota aurrerantz. Arnasa hartu, atzerantz eta bota. Kontuz buruarekin atzerantz joaten garenean, ez dugu jartzen lurrean, Egiten dugu head nod, oso ondo. Pizka bat gehiago, bagoaz arnasa hartzen, borobildu bizkarra, buelta, eta horrela, pilota baten modun, 5 aldiz gehiago. Bueno, jarraitzen dugu, zelan zoazte. Orain egingo dugu ariketa famatu bat zubia deitzen dena. Bale? Hankak irekiko ditugu, oinak egongo dira itxatzita lurrean, behatzak aurrerantz begiratzen, eta gure aldakak, dira zurrauek, gorantza, Pelbiz estabilizatuta, neutro posizioan, besoak alboetan, lasai-lasai, eta sorbaldak oso erlasatuta. Hemendik hasiko gara arnasa hartzen eta beteko dugu gure saietzak beteko ditugu. Hartu arnasa eta botatzen dugunean sartuko dugu zilborra, baskulatzen dugu pizka bat pelbiza eta hasiko gara igotzen poliki-poliki, sakrotik gorantza. Geratuko gara hemen. Kontuz, belaunekin gorantza begiratu behar dute ez ireki alboetara, Mantendu hor, hartu arnasa eta bota eta jeitzi. Hasiko gara bulare zurra sartzen barrurantz, apoiatzen da, jartzen da koltsoneta gainean eta poliki-poliki beste zur guztiak lehenengo posiziora heldu arte. Hemen, lumbarretan beti utzi arku txiki bat, bale? Ez utzi guztiz itxatzita bizkarra lurrean, Arku txiki batekin hartu arnasa eta bota sartuko dugu zilborra, baskulatu pelbiza eta igo suabe-suabe, oinak egiten dute indarra lurraren kontran, Mantendu hemen, hartu arnasa, bota eta jeitzi, artikulatu ezur guztiak, poliki-poliki, sartu zilborra eta lehenengo poziziora. Horrela, beste 5 gehiago egingo ditugu. Pizka bat gogorragoa egin nahi badugu ariketa, egingo dugu urrengo aldaketa, bale? Zubia egingo dugu, hartuko dugu arnasa, bota eta igo baskulatzen pelbiza, igo poliki-poliki, eta hemen zubia egiten dugunean, igoko dugu hanka bat. Gora hanka, punta, oina jarriko dugu puntan, hartu arnasa, eta flex, askatu arnasa, hartu arnasa, eta bota, luzatuko dugu hanka aurrerantz, gorantza, eta bota aurrerantz. Mantendu gogor, ipurdia eta hanka luzatu aurrerantz, Aurrerantz joaten garenean, uzten dugu hanka aldakaren altueran. Gora. Jarriko gara etxanda, albo batean, belaunak makurtuta, oinak itxatzita eta goiko, kasu honetan eskuineko besoa aurrerantz. Bale, hemen hartuko dugu arnasa eta margotuko dugu hortzadar handi bat zeruan. Bagoaz begiratzen, zabaldu eta orain
askatu arnasa eta sartu zilborra barrurantz, gogoratu, oso importante arnasketa. Hartu arnasa, ireki eta margotu hortzadar erraldoi bat, eta bota arnasa. Horrela egingo ditugu 10 aldiz, alde bakoitzarekin. Orain, buruz bera etzanda jarriko gara, eta gure besoak egongo dira pizka bat irekita. Ube txiki bat egiten, bale? Ez ireki gehiegi, ez da izango ube zabal bat, horrela. Eta hankak luzatuta atzerantz eta pizkatxo bat irekita baita. Gure bekokia jarriko dugu koltsoneta gainen, eta orain hartu arnasa, bota eta igo pizka bat burua. Bale, hartu arnasa, bota eta altzatu hanka eta kontrako besoa. Hartu arnasa, bota eta aldatu, sartu zilborra gogor. Hartu arnasa, bota, pentsatu, aurreko horma ikutu nahi duzuela, bale? Hankarekin atzerantz eta besoarekin aurrerantz. Hartu arnasa, eta bota, sartu zilborra, eta horrela 10 aldiz egingo ditugu. Bukatzeko, 2 luzaketak egingo ditugu. Lehenengoa izango da katuarena, oso famatua da, jarriko gara 4 hanketan, hankak pizka bat bananduta haien artean eta besoak luzatuta. Eskuak sorbaldaren azpian, eta posizio honetan gure bizkarrezurra egongo da formarekin pizka bat. Burua pizka bat aurrerantz eta ipurdia pizkatxo bat atzerantz. Hartuko dugu arnasa hemen, beteko dugu pusika, gogoratu, eta arnasa botako dugunean, sartuko dugu zilborra, barrurantz, eta joango gara gure bizkarra borobiltzen. Egingo dugu head nod, gogoratu kokotza eramatea bularrera, Hartu arnasa berriro hemen, eta bota eta jaitziko gara bizkarra artikulatzen alrebez. Hasiko gara buruarekin eta poliki sakroraino. Hartu arnasa, eta bota, sartu gogor zilborra, jeitzi pizkatxo bat ipurdia, berantza, eta imaginatu katua zerretuta zaretela. Gora bizkarra, hartu arnasa, bota eta ustu zuen gorputza, eta jeitziko gara poliki, lehenengo poziziora. Egingo ditugu 5 edo 10. Bukatzeko, eramango dugu ipurdia orpoetara, kokotza bularrera, eta besoak luzatuta aurrerantz joango gara, atzamarrekin lurretik ibiltzen, aurrerantz, baina mantendu behar dugu ipurdia atzean, gogoratu. Bale, hartuko dugu arnasa, bota arnasa, zilborra, gogor jarri, eta ibili pizkatxo bat eskuinerantz besoekin. Nahi dugu zeo zerbait hartu, zedago oso urrun, Bale, bueltatzen gara erdira, hartu arnasa, eta bota, eta orain bagoaz eskerrerantz beste aldera, bagoaz ibiltzen, poliki luzatu, kasu honetan eskuineko alboa, eta bale, bagoaz poliki erdira, ibiltzen gara aurrerantz, eta hemen geratuko gara gozo, arnasa hartzen sudurretik eta ahotik botatzen.